Gehien gogoratzen dituan oporrak dira Bosniako urteak, 7 urte junitzen area, hasieran familiarekin eta gero lagunekin, eta bai, Bosniakoak. Gurasori gabe, ziurrenik Bosniako bidaietako bat, eta gero Etiopiara ere bai. Azken aldian, Argentinara joatea pentsatzen ari nintzen, baino Mileik irabazi duenetik, ja ez. Nik uste dut munduan zehar bidaiatzea baino gauza hoberik ez dela, eta munduan zehar orokorrean pasako nituzke herrialde ezberdinetan egun batzuk, eta gero aldaketa beste herrialde batera, baino Latinoamerikatik. Zaila da, etxea esango nuke, baino etxea Bogotan eta etxea Villabonan, Euskal Herrian eta Kolonbian ditut, así que biak. Ez, baino ez da ideia txarra, gustatuko litzaiake. Autobusa? Normalean ez ditut gauza gehiegi erosten, eta erosten baditut artisau gauzak izaten dira, eta hola estrambotikoena igual izan daiteke lorontziak egiteko erabili zituzten Bosniako balak. Zer ezin da falta nire maletan, ez da galdera zailak. Zer ezin da falta nire maletan, nik uste dut ilusioa. Arratsaldeon guztioi, eta ongi etorriak Amalur 2024. Beste behin, eta 19. dugu aurtengoa. Entzuten da? Bai. Zer esango dizuet, horrela ikustea, ez? Zoragarria da. Tolosako ekinbide etxearen izenean, eskerrak eman, urtero, ez? Mantentzen ez zuen fideltasun horregatik. Eta jarraitu horretik, eskerrak eman oski, Alberto Luengo, ez? Amalur jardunaldien zuzendariari, urtez urte, ez? Antolatzen digun Amalur zoragarriaren gatik, ez? Aurtengoa, hemen daukatu gomite hori da, 7 itzaldiz osatu egongo da, Arantxi Padilla, Roge Blasco, César Palacios, Erika Reija, Miriam del Río, José Luis Rebordinos, eta Ander Izagirre. Eta hortaz gain, mintegi berezi bat ere izango dugu Fernando Valladareserekin. Ordun, ze esan, badakizue, hemen gaurza duten guztiok ere egin duzue, astez aste jarriko dira itzaldietarako gonbiteak eskuragarri, fisikoki dendan, eta online ere, internet bitartez hartu ditzakezue. Ez naiz gehiago luzatuko, Gaur gure artean, Arantxi Padilla daukagu, kazetari ezaguna guztiontzat, EITB-ko berri emaila Latinoamerikan, eta guztion etxetan daukaguna egunero, albistegietan. Deno dakizu ez, hainbat hauteskundeen inguruko informazioa eman digu, hainbat presidente aldaketa bizi izan ditu, Farkeko gerrilan ere pasadituan kanpamentuan egun batzuk bake akordio hori iritsi aurretik. Lurrikarak bat beste ez, ze kontatu, mila histori, ez? Kontatuko dizkigunak. Eta gaurkoan, titulu irakurri nuen Kolombia eta tximeleta horiak. Biologa egin altzaigu goaingoan, ez? Arantxi Padilla, biologia, tximeletak. Pixka momentuan gelitu nintzen zer da gai hau ez. Eta, ikusiko dezuen bezala, gai potoloa.
Kolonbiako emakumeen eskubideak, beraien aldarriak, ez? Gerra garaian egin duten burruka, emakume adoretsuak izan dira, urte askoan zehar, eta orain ere, ez? Hortxe jarraitzen dute burrukan, eta horren inguruan egingo digu bere gaurko hitzaldia. Besterik gabe, Arantxi, eskerrik asko, Albertoren gonbiteai baiezko emateagatik, eta, bueno, gozatu, eta gero badakizue, galdera asko egin, eta tarte goxo bat pasatzen dugun. Eskerrik asko denoi. Bueno, kaixo, arratsaldeon. Bueno, lehenik eta behin, eskerrak eman behar dizkizuet, niretzako oso berezia dalako hemen egotea. Egia esan, pixka bat inpaktatzeu, hainbeste aurpegi, hainbeste jende ezagun, hainbeste jende ikustea eta sentitzea. Topiken askotan tokatu zaite egotea, baino beti alde hortan eta ez hemen. Eta hemen tokatu balin bazait, igual aurkezten edo, baino oso gutxi. Eta ez nun goatzen, edo nitzan goatzen, hain gertu gelditzen zala jendea, eta bueno, eskerrik asko hemen egoteagatik. Niretzako Tolosan egotea oso berezia da. Bila honakoa naiz, baino egia da, betidanik Tolosan gauza asko bizitu izan ditu dela, hasteko familia aldetik, nire ama Tolosakoa da, lehengusu, kosabak, izebak, hemen dauzkat, eta horixen ikasi nun, Tolosako musikaskolan ere bai, lana inun baita ere Tolosako musikaskolan, eta topiken sartzea ere oso berezia da, sartu nahi zenean, eta pixka bat, adaptazio hortan, ni larun baten iritsi nintzen honea, baino oso gutxi da makitemen, eta sartu nahi zenen topiken, eta hainbat emozio eta sortzen dira, ez? Eta garrantzitsua da, hoiei bai, bere lekua, bere espazioa ematea, eta, nire osabak egintzune kinkon hori ongietorria zehatzean, emozionatu naiz, pentsatzen Kolonbiaren inguruan hitz egin bar genuela, tximeleta horiak aipatzen ditugu, eta tximeleta horiak hemen ere badaude, Amalurreko jardunalitan, eskerrak eman nahi dizkizut baita ere Alberto, ze betian ikizan du garrantzia handia Tolosarentzat, eta nik nire historia ninguran, pixka bat kontatuko dizuen, nahiz eta askok igual hainbat eta hainbat anekdota badakizkizuen. Gaurko honetan, nahi dut jartzea, pixka nire lekun ulertzeko zer dan bila honako neska batentzat bapaten Kolonbiara salto egitea. 2011 urten ni erredaktore bezala egon lanen telebistan eta Liberen musikaskolan lanen atxaldetan. Eta proposatu zidaten Kolonbiara joatea, printzipioz urte bateako, eta baietz esan nun. Eta urte bete, bihurtu dira, 10 urte baino gehiago. Ze 2011an iritsi nintzen area, 6 urte egon nintzen hasiera baten, gero 3 urte egin nituen Euskal Herrin, eta gero berriz, 4 urte baino gehiago damakizkit han. Nik salto inunen area, ez nekin zerekin aurkituko nintzen, eta gu normalen Euskal Herritarrak oso kontzientziatuta gaude, gure hizkuntza eta gure identidadea eta gure nortasuna eta hori guztia ezagutzearekin eta ezagutzera ematearekin, baino niri atentzioa deitzen zidan Kolonbian zeudela 102 talde indigena edo, talde indigena baino gehiago, 75 hizkuntza baino gehiagokin, eta nolabait, gertutasuna edo sentitzen dezu eta kuriosidadea jakin nahi dezu nola dan posible 102 talde indigena eta hainbeste hizkuntza eta nola kolonbiarrak pixka bat, kolonbiarrek alde batera uste duten hori guztia ez, han indigenak oso estigmatizatuta daude,
eta ez daukate ez beraiek talde bezala, ez hizkuntza aldetik eta ez talde bezala hainbesteko babesa, ez? Nik aurreneko gauza egin nuena izan zen, ondo di joan, nik aparatu hauek ez ditut kontrolatzen. Uste ja pasa naizela desente, hau. Hau da, nukak indigenen talde bat, niri atentzioa ditu zidan pixka bat ikertzen aritu nintzenean, ikusi nuelako zala bilutxik ibiltzen zian indigenen talde bat. Eta argazki hau, txofer batek guri area eman zigun txoferrak atera ziten, ni jakin gabe, ni apunte batzuk hartzen ari nintzen, eta ume bat pasazan handik, eta gerturatu zitzaidan, eta kuriosoa, nola ezagutu gabe ez, gerturatzen zian, eta hizkuntza eta ezer jakin gabe, nola komunikatzeko gaitasun hori ateratzen zaigun orokorren, ez da? Eta hau, argazki hau izan da, nire hasieratik niko argazki hau begiratzen detena esatet. Hau da, 2011an Kolonbiara iritsi zen pertsona edo bilaonatar baten argazkia, eta orduztik honea, gauza asko pasatu dira, ez? Ni iritsi nintzaren area, indigenez aparte, badakezue gainera, zapalduak izan ziren dira eta jarraitzen dute izaten, tamalez, egun gutxi gora bera kalkulatzen da beraien eskubideak defendatzeagatik, lurra, eskubide sozialak, orokorrean beraien bizitzak defendatzeagatik, gutxi gora bera 130 inguru lider sozial hiltzen dituztela urtero. Eta urtero, urte asko pasatu dira, eta urtero hainbeste indigena eta lider sozial baitare beltzak afrodescendienteak diranak hiltzen dituzte eta beraien defentsan lan asko dago eiteko. Nire intentzioa beti izan da, Kolonbian egona izenean eta orokorrean Latinoamerikan erreportaje sozialak egitea. Politika oso garrantzitsua da, baina guri interesatzen zaigu batez ere jendea. Eta hor, iritsi ginean Farkeko gatazka, batez ere Farkeko gatazka oso pilpilean zegoen, 50 urte baino gehiagoko gatazka bat da, eta argazki hau da baterata, hain zuzen ere Rigoberta Mentxurekin, beraiek lan handia egiten zutelako Kolonbiako gatazkari nolabaiteko bukaera emateko, bakea sinatzeko oraindik urte batzuk falta ziren, eta argazki hau da baterata, hain justu urte pila bat bahituta zeuden polizia, militarrak eta askatu zituztenean. Eta, hori ere garrantzitsua. Kolonbiako gatazkaren barruan oso paper garrantzitsua betetzen dute emakume hauek. Hauek dira Sohatxako amak bezala ezagunak diranak, bakoitzak dauka bere semearen argazkia. Hauek dira, ez dakit noiz baita entzun dezuen, falsos positibos izena, baino dira estatuak, Kolonbiako estatuak, militarrak, poliziak, modu batera edo bestera hil dituztenen kasuak. Kalkulatzen da gutxi gora bera, 2000 pertsona baino gehiago egun desagertuta daudela, hauek azaldu ziren lurperatuta, baino denbora asko behar izan zuten ama hauek beraien semeen gorpuak nun zeuden jakiteko. Falsos positibosen kasuekin gertatzen dena da, Kolonbiako gatazkan emaitzak behar zituzten, poliziak, militarrek emaitzak aurkeztu behar zituzten, estatuak nolabait esateko, gu gauza asko egiten ari gara, gerrillariekin amaitzeko, gatazka honi irtenbide bat emateko, eta egiten zutena zen, eta oraindik ere, ez dago guztiz garbi jarraitzen duten, ala ez, baina, bai, jarraitzen dute jendea desagertarazten, eta kasu hauetan aurkezten zituzten hildako gerrillariak bezala. Beraiei, ikusten dezu, 16 urteko umeak, 23, 26 urteko gazteak dira, beraiei engainatu egiten zieten,
normalean lanpostu bat edo eskintzen zien, edo lanpostu informal bat esan genezake, edo zein kasutan kamioietan sartzen ez zituzten eta bar, eta beraiei esaten zieten lanera zijoaztela, baina gero ja desagertu egiten ziren, eta inorketzekin ez nuntzeuden, eta ez ezer. Kontua da, gero, denborarekin, azaltzen joan direla, gerrillariz jantzita, eta, nolabait, militarren eta beraien artean, burruka bat edo egongo balitz bezala, baino guztiz gezurra zana. Eta hauek oso ezagunak dira bai han eta bai kanpoan, Las Madres de Soacha, hemen justu daukagun emakume hau, berak kontatu zigun, nola berari seme bat desagertarazi ziotela, eta bere beste seme batek edo, mutilaren anaiak, bere bila edo asizanean, bestea ere desagertarazi zuten. Orduan, bi seme zeuzkan desagertuta eta biak hilda agertu zian. Eta hango emakumea, Fer Leonardo Porrasen ama, Luz Marina Bernal, berak, Europara ere egin du salto, hainbat sari eman dizkiote bere semearen hilketa salatzeaz gain giza eskubideak defendatzeagatik. Bere kasuan, ez dakit seguraski Kolonbiaren inguruan zerbait entzun balin badezue, bere kasua oso ezaguna da, semeak zeukalako gaixotasun mental bat, berak kontatzen du 26 urte bazituen ere, 15 urteko ume baten antzekoa zela, eta berari egozten zioten Farkeko gerrillarien artean komandante izatea. Eta berak esaten zuen, ezinezkoa zela, bere semeak 15 urteko mentalidadea zeukalako, 15 urteko ume bat zela, eta ez zela posible gerrillaria izatea, eta are gutxiago komandantea. Emakume hauek oso garrantzitsuak dira Kolonbiako herritarrentzat. Emakume hau, Jaime Steven Valenciaren ama, Suedian dago, berak mehatxoengatik ihes egin behar izan zuen, eta beraien bizitza bihurtzen da normalean etxeko ama izatetik, etxeko emakumea izatetik, batean salto egiten dute eta giza eskubideen defendatzaile bihurtzen dira. Eta, garrantzitsua beraien papera ere. Hemen, argazki hau ekarri nahi izan dut, hainbat erreportajen artean saiatu ginelako beste injustizi bat salatzen. Eta kasu honetan da, Consuelito, emakume honek, eta hainbat emakumek azidoakin erretako biktimak dira. Kolonbian, tamalez, oso erresa da azidoa sortzeko edo, kimikoki horrelako nasketak egiteko oso erresa da produktuak erostea, eta, bera da, Kolonbiako kasuen artean ezagunenetarikoa bere senarrak eraso egin ziolako, eta hor ikusten dezuen maskara badauka, sudurrean ere plastikozko plastiko hori behartzuen arna sartzeko, eta aurpegiak guzti zerreta zeukan. Inorri ez zion erakusten, nahi behin tokatu zitzaidan laguntzea zegoen nola zirujano bat doan operatzen zituenak, eta behin eskatu zian laguntzeko, eta hor ikusi izan nuen, benetan hor ikusten dena baino askoz ere okerrago zegoela, eta ikaragarria beste realidade gordin bat dalako. Hau dena, poliki-polikein izkundatzen, baino, claro, nik nahi etena da zuek pixka bat jartzea, gu hemen Tolosan, Bilabonan, Euskal Herrin bizigean errealidadetikan ze desberdina dan hango guztia, ez? Eta indarkeria maila noraino iristen dan. Normalean, gatazka armatuak eta gerrak kontatzen direnean,
beti da bombak eta beti da suetenak egongo diren ala ez, alde batekoak zenbat hil diren eta bestekoak zenbat, eta beti gatazka hori ez, baina gatazka horren barruan ere beste indarkeria mota batzuk daude, eta kasu honetan, garai hartan, selfie asko ateratzen genituen garai hartan, olako argazkiak ere baditugu. Beste errealitate bat, kartzelak. Ikusten dezue, askotan gure lana izan dela bertako emakumeak. Beti kontatzen da historia gizonen aldetik. Eta gu, edo ni behintzat saiatu naiz beste ikuspuntu batetik, emakumeak bizitzen dituzten errealitate desberdinak kontatzea. Eta hau da, Kukutako kartzela, hor oso irripartsu eta hola daude, baina beraien bizirauteko eta filosofia hori da. Eta egia esan, kartzela honetan zeuden asko eta asko, narkotrafikoagatik. Askotan, lan finko bat ez eukitzea, edo lan formal bat, edo seguru bat ez eukitzeak bultzatzen ditu emakume asko, orokorrean pertsona asko, aurkezten zaiena edo onartzera, eta hau izan zen oso gordina aldi berean, ze emakumea hauek askotan, ez dakite, beraiek kontatzen ziguten, ez dakitela nun sartzen diren arte, ez da? Ze, askotan izaten da, eramantzazu diru hau, honea, eta gero joan honea, eta ezer konkretua eman gabe, baino diru bat damakizu, eta bapatean, gelitzen zaituzte, eta harrapatzen zaituzte, eta hainbat arrazoiengatik barruan bukatzen duzu. Egia da, emakume hau farkeko gerrillaria zela, eta kartzel hortan zegoela, baino beste guztiak narkotrafikoagatik eta arrazoi horrengatik zeuden. Kontatu dugu, Kolonbiako gatazkak 50 urte baino gehiago iraun zitula, eta hau izan daiteke bakea sinatu baino lehenago izandako esperientziarik fuerteena. Egon ginen, ez dakit ez da nundan, ze gogoratzen naiz eman zizkigutela koordenada batzuk, honea iritsi bar dezue, eta horrea iritsi ginen, baina ez gogoratzen, ez daukat apuntatuta eta ezer, ez zerritan eta ezer. Normalean, izaten zen, koordenada horiek eman, eta handikan, igual 2 edo 3 orduta, kotxez, ez dakit noaino, eta han gero beste norbaitek hartzen zigun, eta handik menditik ez dakit noaino. Eta igual bukatzen zenun, kriston buelta egiten, beste lurralde baten. Hemen, pasatu genuen gutxi gora bera, aste bat, gerrillariekin barruan, kanpamendu barruan, guztiz inkomunikatuta, ez geneukan internetik, ez geneukan inungo seinalerik, eta gu, hasiera batean, kezkatuta gende. Ni hemen nire lankideakin nago, beltzez dagon hori, Aime. Eta, gu sartu ginen area, jakin gabe zema denborarako gindoa zen, ze ingo genunan, nola jungo zitzaigun, eta pixka bat beldurtuta. Ze oraindik bakea sinatzeko zegon, tensio handia zegon, eta batean sartzen zea gerrillariz betetako kanpamendu baten, inor ezagutu gabe, barkatu, Barkatu, Xabi. Inor ezagutu gabe, eta beldurtuta, egia esan oso beldurtuta. Ze, guk ez etegun nostraz, eta guain bapatean zerbait pasatzen bada, eta beraien artean tirokaste balin badia, edo gauean etortze balin bazait gerrillari bat eta bortxatze balin banau, zer, ez? Hemen nago, eta zer? Eta gogoratzen ez gainean nire jefei zaniela, hemen gaude, baino ez dakitzen bat egunetarako, ez dakit noizateako gean, baino hemen gaude, bale, ez zaztu gutaz. Total, izan zala nik uste dut, izan genuen esperientziarik politena. Ni beti izan naiz, tegenean oiogoienea, kanpamendu desberdineta, eta, asko disfrutatzen nuen horietakoa, ez? Eta egia esan, hau horrela gutxi gora bera, olako zozer bizitu nuen.
kanpamendu antzekoak, baino denak gerrillariz jantzita, eta gu ez. Eta hasiera baten, karo, nigoatzen nahi sartu gineanen, karo, normalen, nola ez dakizun zema denborako egon gozean, dena grabatu nahi ezu. Eta nik esaten nire lankidei, grabatu. Karo, dena berria da, denak atentzioa deitze izu, kanpamendu baten zaude, ez dakizu ze pasakoan, ez da prentxaurriko batea jutea bezala, gutxi gora bera jakin dezakezula guane honek itzengo, guanek zekizer, dakit. Ez da ekitaldi bat, da han barrun zaude eta ja. Orduan, sentsazioa zen dena zala interesgarria, dena zen oso deigarria eta bueno, argazkia batera genuen azkeneko egunean ja bagindoa zenen eta neska gerrillari guztik gerturatu zian eta denak nahi zuten bere oroitzapena edo eman ez da. Eta ikuste dituzue, gehien txunak oso gazteak direla, askok, nik esango nuke 14-15 urterekin edo erabaki zutela eta beste batzuk naiz eta beraiek ez esan sartu egin zituztela. Eta egia esan, nahi atentzia handia deitu ziten, nik oso beldurtuta neola, baina gero oso neska normalak ziala. Eta beraien errealidadea zala, gerrillari izatea. Oso fuertea da, nik egia esan esaten nuen, baina zuk erabaki dezu honea etortzea? Eta, karo, badenak esaten zuten, baietz, inork ez du esango. Farkeko gerrillariak etorri zitzaizkiten, eta, benga, hartu eta goazen mendia. Ez. Baina, egia da, bertan, beraiek askotan esaten zuten, pobrezian bizi zirela, eta hor behintzat, jatekoa zutela, eta ikasten zuten. Egia da, egunero klaseak eta egiten zituztela, askok etzekiten irakurtzen, askok etzekiten batuketa bat iten. Orduan, itzaiten nahi geha, segundazen momentutan, oso maila bajuko jendeaz. Komandanteak eta hori ez, baino neska eta mutil asko bai, hemen mutilak ez daude, baino bai. Eta guatzen nahi, aurreneko egunetan, aurreneko egunean batez ere, komandanteak esan zigula, sartu ginean area, klaro, hoi ez, esaten nizuena, zuk dena grabatu nahi ezu, eta dena nahi zu gorde, ze gero, zema reportajeateako dian hemendik, eta gero kuestioa zen, nahi komandanteak esan zian, lasai. Aurreneko gauza da, jendea, oitzea zuek hemen zaudetela. Ze beraien arten ezautzen dira, baina zuek berrik zeate. Ordun, inbardezuna da, beraiek pixka bat ohitu daitezela, zuek ikusten, eta ordun, hasiko zate grabatzen. Igual tarratu genuen 2 egun adaptazio hortan. Eta hoi asko da. Baina, klaro, gero egia da, beraiek oso gauza naturalak ite zituztela, konturatu gabe, gu hor gendela, zeia ohituta zeuden. Ordun, alde hortatik oso ondo. Hemen beste argazkia batera genuen, eta hau da hitzaldiko karteleko argazki bezala erabili dutena. Eta egia esan, oso oroitzapen polita, ze niko hain, ez dakit nun dauden emakume hauek, neska hauek ja emakume direnak, baino, ilusio handia zuten, bakea sinatzeko zeon, eta ilusio handia zuten, beraiek askok esaten zutelako, etxea bueltatuko tezian, etzekitela, ze, karo, askotan, juten dianen ez dute abisatzen, farkeko gerrillari izatea noa, ies egiten dute, edo desagertu iten dira, edo eraman iten dituzte, eta inork ez daki ezer, eta beraiek familia ez dute ikusten, baina badakite bizi girela, eta badakite nun dauden, eta kuestioa da, beraien errealidadea eta beraien bizitzak ez direla bat erreixak izan, behin ja bakea sinatu zanen. Ze beraiek uste zuten, kolombiar guztik ados zaudela bakearekin, bakea lortzearekin eta akordioiekin, eta pixka bat eroiak izango balira bezala hartuko zituztela, ez? Beraiek uste zuten, hori, bakea sinatzeagatik eta Kolombiako lurrak defendatzeagatik oso ondo onartuak izango zirela gizartean, baina errealidadea ez da hola izan. Errealidadea izan da,
asko eta asko hil dituztela, milaka gerrillari hil egin dituztela, eta arazoa ez dela konpondu. Gu konturatu gara, eta Kolonbian orokorrean konturatu gara, orain arte, ordura arte, 2016 urtean gaude, ordura arte uste zala FARC-eko gerrilla zela arazoa, baina orain konprobatu da edo ikusi da arazo gehiago daudela Kolonbian, eta FARC-eko gerrillariak naiz eta armak utzi eta gizarteratu, arazoa ez dela amaitu. Eta gainea, esango nuke, okertu ere egin dela, ze oraindik ere badaude hainbat gerrilla, tartean ELN da ezagunentarikoa, bake prozesuan daude, suetena deitzen da, gobernuak bere pausoak ematen ditu, gero ez, gero bai, eta ez dira inoiz akordio batera heltzen, eta FARC-eko gerrillari askok armak utzita gero, eta ikusita ze erantzun izan zuen garai hartan zegon gobernuak eta ondorengoak, ze, badakizue, Uribe egon zala urte asko, baina gero egon danak, Santos presidentea eta gero egon danak, oraindik ere arazoak areagotu egin ditu, ze Santosek utzizun gutxi gora bera, nahiko lasai gauzak, dena zan oso positiboa, eta bakea, eta dena onuragarria eta baikorra ikusten zuen, baino gero Dukerekin atzera pauso ikaragarria egon zan. Duke 4 urtez egon zan gobernuan, eta berak erabaki zuen, aurreko gobernuak erabakitako guztia, justu kontrakoa egitea. Gerrillariekin ezerrez, eta aurrera inbeharrean, zigortu gehiago. Argazki hau, Pepe Mujikarekin atera nun Uruguaien egon nintzen batean, zorionez gure bidean azaldu zen, bakearen aldeko konferentzi batzutan, orain gauden bezala, bere alderdiko gizon bat gerturatu zitzaiten, eta esan ziten, ¿tú eres periodista vasca? Ta, sí, ta. ¿Quieres entrevistar mañana al viejo? Ta nire lidu nintzen, nola al viejo? Ta. Sí, al viejo, al viejo. Ta gero beste dek esan ziala, es que le llaman el viejo, le llamamos el viejo. Ta, ez nekin bazilatzen izan, serioa izan, oze, besan un, pues sí, claro que quiero. Eta ni berez ez nintzen jun zerta, lanea baizik eta entzutea, ze pauso egiten aizian, bake prozesu hortan. Eta gogoratzen naiz, de repente, urrengo egunen, eta horri zitzaitela bila tipo hau, eta de repente, Uruguaien, imaginatu, senatuan, sartu eta, esatit, espera un poquito. Eta, ni hor, zai, eta esatit, pasa, eta pasatu nintzen nola, baina sartu nintzen gela batea bezala, behiratu nun eskubita, eta Pepe hor, bere maien, eta, zaiongo balitz bezala, baina berez, txalde pasa ez, baina bere gauzak itena izan, ja etzan Uruguaiko presidentea, baizik eta senataria, eta handikan gutxira utzizun. Eta egia esan, kariño handia diot argazki honi, ze bide hontan, Kolonbiako bakearen aldeko bide hontan, bide lagun asko egon dia, eta Latinoamerikan zehar, adiskidetasun eta anaitasun handia dago herrialden artean. Eta, Pepe da. Kolonbiatik ateratze balin bagea, esplikatu nahi dizuet, hau, Ekuadorreko lurrikara izan zen asko markatu zidan gauza bat, eta horregatik ekarri nahi izan dut, ze korresponsal lanetan ibiltzen garenak, askotan ez dakigu gure egunerokotasunean zerekin topatuko gean. Eta ez ditut ekarri beste argazki batzuk, pena ez emategatik, baina badauzkator argazki batzuk kartoiak eta atun latak eta hola, gure eguneroko parte zianak, ze
argazki honetan Rafael Correa ordungo Ekuadorreko presidenteak erantzun bat edo eman behartzun lurrikara izugarria izan zalako eta 100 hildako izan zialako, ez dakit 700, 800 hildako, eta nik inoiz ez nun hoi ikusi. Eta goatzen naiz, deitu zigutela, hegazkina hartu bar gendula, eta korrika baten, maleta prestatu, eta aireportua joan bar gendula, eta iritsi ginanen area, enez goatzen herrian izen, uste Pedernales zala, dena suntxituta zeon, eta ez genukan loiteko loikuik, inun ezintzan loin, ze etzeon ezer zutik, eta zan norbaitek bomba atomiko bat botako balu bezala dena desagertuta zeon, eta zeon izugarrizko hildako usaia. Eta hildako usaia, hemen sendagile asko ikuste ditut, baino herritar xume batentzako hildako usaia ez ezaguna da guztiz, eta are gehiago, lurperatuta gelditu da norbaiten hildako usaia, ez? Eta gogoratzen naiz, aste bat 10 egun edo egon ginela han, hau izan daiteke 7. edo 8. eguna, Rafael Correa azaldu zen Gugenden lekura, eta Gugenden estadio handi baten, futbol zelai handi baten, han denak botata lurren, kartoietan lo egiten eta atun lata bat edo bi jaten egunero, eta benetan oso fuertea zen, ze ez geneukan, ez komunik, ez dutxatzeko lekurik, eta ez ezer. Eta hau da, gure dutxa, Ekuadorreko lurrikaran egon ginanen, eta argazki hau atera zigun, baziren han Ekuadorreko hainbat eta hainbat kazetari, gu ginen bineska, ez genekan ez garraiatzeko modurik, ze, basate izuet dena zeon guztiz txikituta, eta Ekuadorreko hainbat eta hainbat kazetarik intzutena izan zen furgoneta bat hartu, eta egunero, ies egiteko modu bat izaten zen, beraientzat, kaskada hauetara jutea, handik 20 minutura edo zegona, ez? Eta goatzen naiz, karo, hau, 5-6, ez dakitzen magarren eguna izan zen, ikusi zigutela hain psikologikoki blokeatuta, esan zigutela guazen kaskadara, eta han egongo zeate, denbora bat, hasteko dutxatzeko, ze, klaro, 7 egun dutxatu gabe, imaginatzezue dena, ez? Baina, tragedia baten barrun gaude, eta azkenen, kasik etzea ez da konturatzen. Eta horre egon ginen, ez dakit, pixkat beldurra eta dena bote dugu horrekin, baina egon ginen, hori pixka bat, situatzeko nun gauden, ze gertatu dan, ze aidan pasatzen, ez dakigu noiz goazen, eta lurrikara honek zu pertsona bezala, ze ekartzen dizun, ez? Kolombian bizitzei duzu gauza asko, esperientzia asko, Ekuadorren beste asko, eta, Latinoamerikano orokorren, igual inoiz imaginatu ez ditzakezun gauza asko gertatzen dira. Eta Ekuadorreko lurrikara, nik uste askotan galetzen diatenen zerk markatu zizun, nik uste hau zala, zeia zan ez da kazetari lana, baizik eta kazetari lanaz aparte zure superbibentzia lana inalizateko, ez? Ze, esate izutena, ez ginen dutxatzen, ez genuen jaten ezer, eta goatzen naiz gobernuz kanpoko erakunde hiri mesedez, eskatzen geniela, mesedez, eman zerbait, ze dirua bageneukan, baina ez zeon ez dara erosteko. Eta orduan hor konturatu ginen baitare, diruaren baloreaz, ez? Ez dizu balio dirua eukitzeak, ez bali bada erosi, hasteko. Eta goatzen naiz militarrak etortzen ziala guri, esken nik uste pena maten geniela. Eta orduan, etortzen zian beraien poltsakin, eta, ez dakit, igual militarrak badaude hemen, baino, hartzen zuten poltsa, eta egiten zuten hola, poltsa hola berotu, ez dakit, igual soldaduzkan ere, hola zan, ni idea. Eta hola egiten zuen, derrepente irekitzen zutenen, magia bezala, barrukoa bero zeon. Tardun, nik esaten, surrealista da, militarrei eskerra igea hemen jaten,
Eta bestela zen, atun lata bat egunero. Bueno, hau eta gero, eta baker prozesua eta gero, hor nire bizitzan egon zan salto bat, honea itzuli nintzen, 3 urtez egon nintzen Euskal Herrin, baino gertatu zitzaitena izan zen, ez nintzala adaptatu. Hemen Latinoamerikan ia 6 urtez lanen egon da gero eta herrialde batetik bestea pasatzen jun da gero, gero baten hemengo gure normaltasun horretan, ez nintzen ohitu. Asteburutan iten un lana, eta baten netzako normala zan hoi, jaetzan. Eta orduan, aspertu iten nintzen. Asteburuko txandan lana iten un, eta zerbait falta zitzaiten. Ez dinun sozializatu, nire lagunekin, nire kuarriakokin, familikokin, zaila zan. Ze, klaro, ez dakit noiz baite ontzaten olako txandatan, baino rollo bada. Ze, klaro, zuzaude, asteburuz lanen, eta jendea asteburuz disfrutatzen, planak iten, eta asten zehar, lana iten balin bazu, oso ondo, baino bestelak gero kontuatzezea, Orduan gero ze pasazan, 2016-tik 2019 Euskal Herri nion nintzen, eta 2019-in korresponsalia libre gelitu zanen, berriz, voluntario aurkeztu nintzen, zenik esaten nun, eskez dut iraungo denbora asko hemen lanen. Eta orduan, 2019-in Kolonbiara itzuli nintzen, eta orduan hasi zian protestak. 2019-in iritsi ginean Kolonbiara, hasi zian Ekuadorren, Perun, Bolivian, Kolombian, protesta pila bat, eskubideen aldeko protestak, ze jendeak, batez ere Ekuadorren eta Bolivian, hasi zituztenen, indarkeria handiko protestak izan zian, beti esaten deu Latinoamerikan pobrezia maila eta desberdintasun sozialako oso handik diala, baina benetan oso kezkagarria da, askotan zure ikuspuntutik begiratzen dezunean, nola bizidan jendea, askok ez daukatela eguneroko ogia, esan ganezake, edo eguneroko jatekoa, klaro, normala dela protestan ateratzea eta ez eukitza beldurra bizia galtzea, eta horrek nei asko atentzioa ditzen ziten, ze ohitutan egon jendearen aldarriak eta jendearen eskaerak eta entzutera, baina kasu honetan askotan beldurgarria zan ikustea ze nolako mugaraino iristea zeuken bai jendeak eta bai militarrek, Eta, bueno, kasu honetan ebai, kasu gehienetan bezala, indigenak dira gehien borrokatzen dutenak, seguraski beraien eskubideak direlako gehien zapaltzen direnak, eta baztertuenak daudenak, eta, bueno, hemen, argazki horietan ni azaltzen naiz, baino hau da Ekuadorren, Lenin Moreno presidentea bota nahi zutenen, guanik ez genden COVID garaien, baina ja hor maskariak erabiltzen hasi ginen, eta hau batzen naiz indigena bat etorri zitzaigula eukaliptoa eskaintzen, maskaria eskaintzen eukaliptoa barrun, gasei kontraiteko modu bezala, Eta egia esan, gero, askotan erabili izan dugu maskaria eta eukaliptoa, olako protestetan aurre egiteko. Gero COVID-a etorri zan, eta COVID-an garaian informatzea ere komplikatua zan. Hau da, hauteskundetan Perun. Eta hor, maskariakin, hau da guk lana egiten dugun modua, aplikazio bitartez zuzenean sartzen gea, eta ja, garai bateko kamara handi horiek, ez dira erabiltzen. Hasteko, korrika ateratzea tokatzen zaizunen, oso pisutxuk dira, eta arriskutsuk izan daitezke, ze
bueno, garai berrietara ere moldatu behar gea, eta bueno, hau da gure zuzenekoak egiteko modua. Hor ikusten duzuen militar bat daola, baina normalean hauteskundeetan oso ohikoa da hiriak militarizatuta egotea eta kontrol handia egotea. Hurrengo argazkia da Kalin, hau da Marcos nire beste lankidea, ikusten ez hor kamara daukala, baina gero egitan, besteetan baino kamara txikigok erabiltzen genitun korrika atera bartzalako, batez ere, korrika egitearena oso garrantzitsua da, eta horregatik aipatzen dut, normalean ezakizulako nundik datorren zein, eta nola datorren, eta ze ondorio dauzkan, orduan, kasu honetan zian gazteak, kaliko, talde asko, beraien aldarriak egiten, giza eskubideen aldeko aldarriak, eta batez ere bizitza duin bat, indarkeria maila handia bizi dute gazte hauek, eta ikusten ez eguen ja txalekoa jantzita bazpare. Ze garai baten juten ginean, ezer gabe eta norbaitek edo zeinek indigena batek eskaintze balin bazizu maskarilla batek eukaliptokin, oso ondo. Hartzen zenun, bazpare. Baina gero ja, protesta horietan, manifestazio horietan, gasak, denbora guztin, baina ja, tiro, txak eta proiektil desberdinak oso ohikoak zian, eta ardun ja gure protekzio edo babes maila ere bai handitzen juntzan. Imaginatu, ja, ze pintakin juten gean lanea. Hau da ja, ikusten duzuen, maskarilla, konparatu aurreneko argazkia, maskarilla hoi txuria oso basikoa, eta ja nola leku berdinen gaude, baina urte bat berandugo, edo urte bat gerogo, eta ja, hola jumar genuen, ze, benetan, arriskutsua da, eta pisutsua da baitare, hola lan aitea. Hau da Txilen. Txilen ez dauzkau txalekoak jantzita, eta hori da beste gauza bat gero, handik ateratzen zearen esatezu, baino, zeatik nago maskarakin bai, baino txalekoa eta kaskoa jantzi gabe, azkenen, arriskua da honen, arriskua dago, eta junbertzea, jumardan bezala, baina egia da, momentu hortan, esatezu, eske asko pixatzeu txalekoak eta kaskoak, bai, eta askotan pixka ridikulore sentitzen zea hori dena jantzita. Baina gero egia da, ez dauzkazunen, esatezula, jota, zeatik ez da jantzi, ez? Baina batez ere garrantzitsuna beti da maskara, eta maskara horiekin askotan, babes bat edo sentitzezu, egon zaitezkelako jendearen onduan eta jendetik gertu, gehiegi sufritu gabe. Eta, horratzen ikusten dezue ke mota desberdinak daudela, eta, hasiera baten hor igual badirudi lase gaudela, baino gero datorrena. Eta hori bai da beste argazki bat. Ez ditugu normalen argazki asko ateratzen, baino batzutan oroitzapen bezala tokatzen da babestea eta jartzea. Eta azkeneko argazki hau da Bolivian, protesta... Protesta horietan, lehen aipatzen genuna, ez? Latinoamerikan zehar indigena asko kalerateatzen dira beraien jantziekin, beraien umeekin, eta argazkia bat atera nion emakume honi, ikusita pixkat zer dan, ez? Hor militarren aurrean egotea, bainolako babesi gabe, ze ikusten dezue, eskuk zabalduta dauzkala, eta esaten ari zaiela, zergatik ari zareten herriari erasotzen, ezta? Hori da argazki honek daukan simboloa. Kasu honetan, ez da entzuten argazkia dalako, baino emakume honek
oihu asko egiten zien, ze azken finean beti esaten da, beraien artean, beraien aurrean daudenen artean, gazte asko daudela eta beraien semeak ere izan daitezkela. Normalean, militar hauek edo Latinoamerikako militarren taletan gehientsuenak gizonezko gazteak izaten dira, eta hori, erasotzeko beldurrik ez daukate. Eta hori kontutan hartu behar da, askotan azpimarratzen dalako, beraiek ez daukatela ezer, beraiek ez daukatela bizia galtzeko inungo beldurrik, eta kasu honetan, emakumeak ateratzen direnean, atentzioa handia deitzen du, adineko emakumeak izaten dialako askotan, eta askotan beraien hilobekin joaten dialako, beldurri gabe. Eta irudi hau asko gustatzen zait, eta ekarri nahi izan dut, Latinoamerikako simbolo garrantzitsua dalako emakume indigena bat, protestatan militaren aurrean, kargatuta dauden militaren aurrean, eta bizia galtzeko inungo beldurri gabe. Bueno, gaur egun, 2024 urten gaude, eta iaz ez, urte bete damakigu, Kolonbian aurreneko aldiz presidente ezkertiar bat iritsi zen gobernura. Kolonbiara salto egin, baino orokorrean Latinoamerikako egoera zitzeiten ari naiz, baino Kolonbiara salto egin, Kolonbiako hitzaldia dalako berez, eta esanguratsua dalako gaur egun gatazka armatua zitzeiten egon da gero, nola da hon herrialdea, ezta? Eta, esango genuke, espektatiba asko zeudela aurreneko presidente ezkertiarraren iritsierarekin, kontuan hartu behar dugu 50 urteko gatazkaren ondoren, edo gatazka aurretik, beti eskuindarrak izan direla gobernuan, eta aurreneko aldiz, presidente ezkertiar bat, eta presidente orde emakume beltza daukagula. Eta horrek izugarrizko zurrunbiloa sortu zuen Kolonbian, ilusio handia piztu zuen, jendeak aldaketa nahi zuelako, eta gobernu honek aldaketa ekarriko zuela promesten zuen, eta egia da oso urte zailak izan dirala, Gustavo Petroren gobernuak zailtasun handiak dauzka gobernatzeko, kongresuan ez dauka gehiengoa, eta horrek zaildu egiten dio bere legeak eta bere proposamenak aurrera ateratzea. Eta gaina, ze gertatzen da, 50 urteko gatazkaren ondoren, bakea sinatzen da, duke presidentea etortzen da, eta aurrekoak indako guztia bertan bera uzten du, eta egoera larriagotu egiten du. Gatazka ez da konpontzen, eta gainea, jendeak, ikasleek, ikasteko hipotekak eskatu behar dituzte. Herritarren gehiengoa ez, herritarren ehuneko 40 gutxi gora bera, pobrezian bizi da. Eta pobrezia maila hori geroz eta altuagoa da. Geroz eta behar handigok daude, eta jendeak nahi du aldaketa bat. Aldaketa hori etortzen da, eta oposizioak zaildu egiten du, beti ohitu dalako, eta betidanik boterean egon dalako, eta zaildu egiten du aurrera pauso horiek ematea. Baina, klaro, esatean joana, jendeak nahi ditu erantzun azkarrak, ez? Badirudi aurreko guztiek indako guztioi, egun batetik bestea bukatu daitekeela eta aldatu daitekeela, baina 4 urtetan ez du denbora asko ematen, gobernu berri honekin nahi duen guztia aldatzeko. Kasu honetan, Gustavo Petroren nahia, edo berak horrela azpimarratu izan du, berak nahi duena da, bake totala, la paz total esaten du. La paz total da bere helburu nagusia, eta berak nahi duena da, gerrilla eta estatuaren arteko akordioak lortzea, eta pobrezia maila gestea. Hoi da bere helburua, baina badakigu urte hauetan, karo, ja urte bat pasatu da, 3 gehatzen dira, eta
egoera egia esan nahiko komplikatua da. Gainea, ondia baita ere hainbat eskandalu bere familiaren aldetik, eta horrek, klaro, hango komunikabideetan, izugarrizko oihartzuna izan du, eta iten duen gauza bakoitzeko, beste guztia botatzen diote gainean, bere emazteak ezakitzein dula, bere semeak ezakitzer, ustelkeria kasuetan sartuta daudela, eta horrek guztia zailtzen du, benetan, bai kongresuan eta bai senatuan aprobatu behar diran gauza guztiak aprobatzeko. Komunikabideen aldetik izugarrizko presioa dago, batez ere oposizioa dago, guztiz kontra, gauza guztiak gaizki daude, sekretupean ateratzen dian gai guztik aztoratzen dira eta azaleratzen dira eta dena itzen behar da, guztiz, gobernuak egiten ditun pauso bakoitza zailtzeko. Orduan, orain Kolonbian bizi dugun egoera zein dan, esango nuke, alde batetik, zai gaudela, benetako aldaketa horren zai gaudela, espero degula, 4 urte edo 3 gelditzen dian 3 urte hauetan, gobernuak hainbat lorpen izatea, batez ere garrantzitsuena orain egiten ari diena da lurrak nekazaria itzultzea, ze badakizue gatazka honen oinarria lurrak izan direla, eta hori da nik uste Gustavo Petro presidenteak lortu dezakeen gauza garrantzitsuna, lurrak bakoitzaren jabetza edo, bakoitzak bere jabetza izatea, eta batez ere ilusioa aurrean oraindik gelditzen zaizkion 3 urte horietan gelditzen dian proposamen, lege eta horiek betetzeko. Tximeleta horiak esan dugu, eta hasieran ez dut aipatu, Gabriel García Márquezen liburuko tximeletak dira. Kolonbian askotan eta leku askotan ikus daitezke tximeleta horiak, igual hemen ezen beste, baina oso simbologikoak dira, eta batez ere tximeleta horiak simbolizatzen dutena da alaitasuna eta oparotasuna. Eta beraz, azpimarratu behar deguna da, arazoak arazo eta gatazkak gatazka, Kolonbia hori ere badela. Alaitasuna eta oparotasuna. Uste dut, oain, galderan tartea edo komentarioen tartea hasiko dala, eta Alberto. Galderari baldin badaude, mikroa. Bueno, animatu, venga, bestela. Zurroila daukazu ez da, Arantxi, beste ordu betola pasatzeko, ez dezu arazorik. Egia esan oso ordurin egon, baina kita pasazait. Saiatu naiz laburtzen, baina... Barkatu. Esan dago, eskerrik asko. Aber norbait animatzen dan. Arratzaldeon, eta eskerrik asko hitzaldiagatik eta esan dizkiguzun gauza guztiengatik. Bukaeran esan dezu, Kolonbia ere badala laitasuna, kolore horia itxaropena ere. Claro,
ordu bete lehenago egon geha, testigantza, testigu izan zea, ez behar askoen testigu izan zea, eta, orduan nik gelditzen naiz, Kolombia, zer da, Kolombia eta Latinoamerika guztia, esan ezer dia, desgraziak, goratzen naiz, hemen ere uste zutela Euskal Herrian duela urte batzuk, hemen terrorismoa zegoenean, gatazka zegoenean, baita ere uste zutela gu bizi ginela hemen, baita ere jende asko bizi ginen gerra batean iongoa ginen. Eta irudia ere, Kolombiarena eta Latinoamerikena ere askotan hori da, baina behar bada aldarrikatu behar da beste itxaropen bat gehiago, ez? Igual beraiek ere aspertuta daude Kolombiar munduan daukan irudiaz, irudi negatiboaz. Bai, batez ere, gatazka baino gehiago, jendeari molestatzeiona da narkotrafikoarekin lotzea. Pablo Escobar, ez dute inondik inoa ikusi nahi, eta oso ohikoa da norbait jute balin badarea, esatea, ikusiet Pablo Escobarren, nola da, Netflixeko serie hoi, eta bai, nolabait, hoi alde bate hautzen nahi dute, ze jendea etzaio gustatzen drogekin erlazionatzea, eta arazo globala eta mundial horrekin erlazionatzea, eta gero gila da, gatazka, segundan nun bizizean, oso kanpotik bizi dezula. Ez da berdina, hiri batean bizitzea, Bogota bezalako hiri haundi eta erraldoi batean bizitzea, edo, hiru lau baserri dauden toki batean bizitzea, badakizula, gerrillari bat ez bada etortzen paramilitarrak etorriko diala, eta euskalo ze gertatzen dan, ez? Orduan, egia da, nik uste poliki-poliki bake prozesua eta gero, eta bakea sinatuta gero, pixka bat aldatzen jun dala Kolombiakiko irudi hoi, eta egia da guk ere ikusten deulako turismo aldetik ere asko igo dala. Eta bakit Euskal Herriko jende asko ere bai, eta Tolosako asko ere bai, juteiala. Zuek galdetue, lasai. Arratsalde ona, Arantzi. Arratsalde. Eskerrik asko, oso gina eta interesgarria izan da zure jarduna. Nik egin nahiko nizuken galdera da, hasieran aipatu duzu, hitzaldiaren hasieran, batez ere saiatu zinetela gai sozialak eta lantzen, eta ikuspuntu feminista batetik edo emakumeen ikuspuntutik kontatzen. Nire nahi sekulan Latinoamerikan izan, eta segurenik aurreritziekin esango dut, entzun dudanangatik izarte oso matxistak direla. Emakume izateak baldintzatu du zeo zertan zure lana, sentitu zea zaurgarri emakumea izateagatik, hori alde batetik eta bestetik, emakume izateak ere ireki dizkizu beste gai batzuetarako ateak? Galdera honak. Egia esan, nik usteet guztiz ez gehala kontziente leku batea iristen geanen, nola izango litzateken egoera hoi mutilak bagina. Badakigu seguraski, errespetu aldetik hasteko, beste gauza bat izango litzatekela, eta egia da, bai Latinoamerikan, eta nik usteet orokorrean mundu mailan, ez dela berdina kazetari gizonezko bat, edo emakumezko bat iristea zu elkarrizketatzea edo zerbait kubritzea, ezta? Baina nik usteet gu alde hortatik ere inteligenteak gehala, azkarrak geha, eta hortan badakigu adaptatzen. Eta bakigu zaurgarrik sentitu arren, bakigu gure kontra dauden gauzaiek aprobetxatu eta horri buelta ematen. Eta kazetaritza munduan ikusten esango nuke beste edozein mundu bezala, ez dela desberdina alegia,
Baina bai adibidez, nik askotan bai sendituet, beldurra adibidez bortxatua izatekoa. Hainbat eta hainbat lekutan sartzen zeanen, bai, beldurra daukazu, ja ez hiltzekoa, ez, askotan igual horrelako tensio honetan eta, esatezu, hiltzea bali banaiz, hilda nago, ezta? Nire familikok eta lagunek eta sendituko dute, baina ni hilda nago. Baina sufrimendu hoi ez dakizuna noiz bukatuko dan, ze badazkau kasu batzuk, hainbat kazetari lagun ditugunak, igual kartzeletara sartu, eta kartzeletik atera ondoren, bertan indako galderen ondorioz eta bar, hartu, baitu, bortxatu, eta beraiek nahi arte hor torturatu, eta gero gorrutzi bazter batean, ezta? Ginet Bedoia izena du, kazetari horrek, gero googleatu nahi balin badezue. Baina, bai, nik uste dut, beldur horiek hor daudela beti, eta aldi berean ez dezu nahi beldur horrek zu paralizatzea. Badakizu zure lanak arrisku batzu dauzkala, eta aurre embardezula. Azkenen zure lana pasio balin bada, eta disfrutatzea balin badezu, ez dezu beste lan bat aukeratuko, ez? Baina bai, nik uste arriskuk leku guztietan daudela, eta tamalezola dela. Eta beste galdera naiz goatzen. Bai, batez ere hainbat, bai. Batez ere emakumeekin hitz egiteko, bai. Ze emakumeek ez dira berdin irikitzen kazetari gizon bat etortza balin bazaizu, eta ezakize galdera iti balin baizu, ez? Eta, bai, batez ere nik usteet, empatia aldetik eta jendeak asko eskertzeu, ez? Segunda ze galdera, nik usteet beste sensibilidade bat ere badaukagula, gobezek galdetzeko garaien, eta, bai. Aprovecha, Alberto. Kaixo. Kaixo. Lehen hor agertu zera, argazki batean, emakume batzuek presondegi batean, ez? Presondegi izango zan edo. Emakume horiek preso zehatikan zeren, zenbat denborako zeren, eta espetxeak hemengoak bezalakoak dian, edo beste moduko batekoak. Eskerrik asko zure galderagatik. Normalean, guk, egia da, gaina anekdota baneukan kontatzeko, pasatu zitzaigun, kartzel hori izan Kukutako kartzela, eta da Venezuela eta Kolombia artean dagoen kartzela. Eta justo izan emakumeen kartzela, eta espetxe hortan konkretuki narkotrafikogatik antzauden gehienak. Bai, gutxi gora bera, droga kontuekin eta ustelkeria kasuekin, eta bai, horrelako kasuk zian. Eta zenbat urtetako, gia esan ez dakit, baina normalen kondenak nahiko altuak izaten dira. Gero egia da, eta zuzai kontatzea, behin pasaz egitela, anekdota oso graziosoa, narkotrafikoakin lotuta, sartu ginean Bogotako 4 kartzel daude, 4 espetxe, horietako baten, eta guk egin zen kontatu pixkat, bertan milaka eta milaka preso daudela, berez egon beharko lukenak, baino asko gehiago. Eta orduan daude, pilatuta, eta justo gindoa zen reportajea egitea pilaketan ingurun. Nola bizi daitezke, 10.000 preso, 5.000 preso egon beharko luketen leku baten, ezta? Eta sartu ginen, eta, zigoaztik kontatzen. Aquí están los de la guerrilla, aquí están los paramilitares, claro, zin dituzten astu, porque si no, eta aquí están los de narcotráfico, aquí están los de cuál, los de, yo qué sé, eozein, bai, eta de repente, y aquí están los extranjeros. Eta sartu ginen, eta, claro, gu mikroak ingen den, eta sartu ginen, da jendei galdetzen, ez, abrezteatik antzauden, eta normalen atzerritarrak Kolombiako kartzelatan malin badaude, drogagati da. Eta sartu ginen, talako baten, mikroakin ikusi zigun, tipo batek, eta korrik atortzea, eta esati, eta zuk zeitezu hemen. Eta nik esaten, nola, zuk zeitezu hemen? Zuk zeitezu hemen, ez? Eta esate, zan, tipo bat gizon altua, zu baino pixka bat altugua,
hola, ondo jantzita, ematezun mezitatik atera berriz zehola, eta esatei, ni azpeitikoa, naiz? Azpeitikoa? Eta zeitezu hemen? Ba, drogak, neska. Eta ni nola drogak da? Bai, batorren nintzen, egun batzu pasan itun, eta gero aireportun maleta harrapatu ziaten. Eta esati, eta kilo asko zen emakizkin da? Bueno, batzuk da. Eta zenbat urtea emakizkizuta? 2 urte edo. Eta asko gatzizuta? Bai, esatezio, bai. Igual, beste 8 gutxinez. Eta zeon, hola, baina ondo jantzita, osea, nik esaten, baina ni aluzinatzen egitan, zeolako hor, eske itxura guzia zeukan, hola, mezitatik aterako balitz bezala. Eta, karo, gero bapaten etorri zian, gero beste batzuk, Bilboko ez dakizen, eta egia esan, Euskal Herriko jende asko ez, baino, hemen droga asko gustatzea lata. Eta ardun, karo, gero ez da pasazan, gu bajunin ginean, grabatu genuen, elkarrizketan genuen, eta gero bideo bat atera genuen hortik. Eta gero alako baten, egun baten, bere familia harremanetan jarri izan gukin. Nire etxea dituzun, nire makinitzein zun, eta esateie, baino, nola, eske naiz ez dago atzen, imaginatu Jose izen hola, baina nola Jose Kolombian da hola? Ez genekin nuntzeon eta ETB-n ikusi deu. Kartzelen da hola, eta ez genekin ezer, eta bakize, eta, bueno, total, esan ziatela, eukiko zu berriro sartzea? Esateko gutxinez bere familia enteatu gehala nun da hon? Eta, karo, ingenun saiakera sartzeko, baina gero, egun batian, junginean sartu eta bere zaigen denen, ekarri ziguten beste tipo bat, eta horitzen Jose. Eta esan, baina, os habéis confundido. Este no es Jose, eta zan Madrilgo tipo bat, kriston txapa sartu zigula, esan ez, beak ja Madridea jo nahi zula, ze, karo, Kolombiako kartzelako oso gogorrak ziala, eta behar handia pasatzen zula, eta ja, area jo nahi zula, eta nik zaten, vale, pero que me traigan a Jose. Eta ez genuen berriz kontaktatu, gero ustet, karo, beak ere eskatu zula Kolombiatik hemengo kartzelen batera edo etortzea, eta etorri zala, baino, ez dakit. Baina historio kuriosoa, ze, karo, azkenen zu sartzen zea area, pentsatuz, ez dakitzein, jende, hango jendea edo ikusiko zula, eta baten euskaldun bat etortzea izu. Bueno. Jendea dijoa espertzen nahi dalako, edo? Bost minutu eta... Arantxi eskerrik asko hitzaldiagatik. Galdera bat, guain dela, ez da egitea, 10-12 urteola, Medellinen zeon, munduko hilketaren o erailketaren ratio handienetarikoa, munduko handienetarikoa. Gaur egun berriz, izugarrizko behera egin du, eta nik behintzat irakurri detenez, sobrare ez dakit enpresagio jendea sortzen nahi diela, negozio txikik eta hola, eta egoera erabat aldatu dela. Zein da zure ikuspegia horri buruz? Segurtasunan ingurun? Bai, eta zergatikan aldaketa hori, ze gertatu da hori gertatzeko? Egia esan, nik esango nuke, guain gaudera bolada baten segurtasuna asko okertu dela, batez ere, kaleko segurtasuna, ja gatazka alde batea utzi gabe, baino segurtasuna asko larritu dela, okertu dela, eta lapurketa asko daudela kalen, segurtasun falta handia, eta alertan bizitzeko
ze hori, ez? Eta Medellingo kasua espreski ez dut ezagutzen, baino nik uste dut hildako tasataz hitz egiten hasten geanen, egia da, segunda zenek esaten duen, igual, eragin nahi dulako turismoa eta etortzea, batzuk esatu dute asko jetxi dela eta beste batzuk esatu dute mantendu dela, baina egia da justo Medellin, azken aldi honetan, batez ere COVID-a iritsi zanetik, edo COVID garaitik, batez ere estatu batu arrez bete da. Jende pila bat iritsi da area telelana edo itea, eta etxetik lana itea, oso leku politia dalako, oso berdea, esate dute gainean area iritsi ziala hemendik area jundako euskaldun gehientsunak edo, handao komunidadeik handina. Eta segurtasun aldetik egia esan Medellingo kasua ez dakitzeatik, baina egia da buhun handi bat izan duela, batez ere enpresarien aldetik area juteko. Baina zifrak egia esan ez dakizkit. Bueno, igual ja, amaitutzat emango dugu, eta noski, eskerrik asko guztiei itotzagatik, eta batez ere abaltzutik. Eskerrik asko. Eskerrik asko.